Sautrela ezaguna egin bazaizue, ondoren entzungo dugun olerkia zail egingo zaizue irakurrita entzutea. Seguru bainago, beti kantuz entzun duzuela. Beno, adiskideak, errezitalariarekin usten zaituztet. Entzun arretaz, kontrapas. Garaziko herria Benedika dadila, euskarari eman dio behar duen guztia. Euskara jalgia di kanpora. Beste jendeek uste zuten ezin eskriba zaiteien. Oraintxe dute frogatu engainatu zirela. Euskara jalgia di plazara. Lenguaietan izan nintzen estimatze gutxitan. Orain aldiz ik behar duk ohorea denetan. Euskara, abil mundu guztira. Besteak, oro izan dira, beren goien gradura. Orain, ura iganen da, bertze ororen gainera. Euskara, irten adikanpora. Euskaldunak preziatzen, euskara ez jakinarren. Denek ikasiko dute orain euskara zer den. Euskara, irten adi plazara. Orain daño egon baiz inprimatu gaberik, aurrera ibiliko aiz mundu guztietatik. Euskara, irten adi mundura. Ez batere hizkuntzarik, ez frantses, ez besterik. Orain ez da aurkituko euskararen parerik. Euskara, irten adi dantzara.